Goienerren asmo handiekin gatoz. Sorkuntza proiektua jarri nahi dugu martxan, eta behingoz, energia berriztagarria sortzen hasi. Zu ere izan zaitezke horren parte, baina az gaitezen hasieratik. 2012an herritar talde baten ekimenen sortu ginenetik, helburu argi batekin ari gara lanean. Euskal Herriko eredu energetikoa aldatu nahi dugu. Nola? Energia 100% berriztagarria sortuz eta merkaturatuz. Hasieratik nahi izan dugu energia berriztagarria sortu, baina hainbat traba tarteko ezin izan dugu orain arte. 2013tik beste ekoizle txikiek sortutako argindarra merkaturatzen aritu gara. Milaka bazkideri energia berdea eskaintzen. Langile eta voluntario sare sendo bati esker lortu dugu hori, eta bertako ekonomia bultzatuz gainera. Actualmente tenemos un modelo energético que se produce con fuentes fósiles que es caro, es contaminante y es insostenible, y gracias a Sorkuntza, el proyecto de generación, pues vamos a generar energía verde que vamos a inyectar en la red y nos va a permitir luchar contra el cambio climático, adaptar los precios de la energía y contribuir a un modelo limpio y sostenible. Bide horren ondoren, prest gaude hurrengo urratsa emateko. Euskal Herrian bertan, energia sortzeko hainbat bidea aurkitu ditugu, eta bada hori martxan jartzeko garaia. Nola? Sorkuntza ekimenaren bidez. Orain arte, Goiener taldeak bi zutabe izan ditu. Goiener merkaturatzailea, argindarra etxera eramaten dizuna, eta Goiener elkartea, taldearen alde soziala, voluntarioek kudeatzen dutena. Hemendik aurrera hirugarren zutabe bat ere izango dugu. Nafarkop kooperatiba. Hori izango da sorkuntza ekimena martxan jarri eta energia berriztagarria sortuko duena. Berriztagarria, garbia eta modu parte hartzaile batean kudeatuko duguna. Sorkuntza garrantzitsua da teoriatik praktikara pasatzen garelako eta hasierako ilusioaretatik ekintzara behin betikoz hasten garelako. Baina pauso garrantzitsu hau sendotasunez emateko, bazkideon ekarpena behar dugu, zure babesa. Eta hori nola bultzatu, 3 pausotan egin dezakezu. Lehenik eta behin, Goiener merkaturatzaileko bazkide izan behar duzu, dagoeneko ez baldin bazara. Ondoren, Nafarkop kooperatibako bazkide egin. Orduan bai, zu nahi duzun ekarpena egin dezakezu. 100 eurotik abiatuta eta gehienez ere zabali dagoen leihoaren 100 heldu arte. Parte hartzea anitza eta zabala dela bermatzen dugu horrela. Leiho berria zabaltzen goazen heinean, ekarpen berriak egin ditzakezu. Zergaitik egin ekarpena? Zure aurrezkiak erakunde baten esku uzten dituzunean baldakizu honek zertarako erabiltzen dituen? Ez ezta? Sorkuntza lagunduz gero bai, argi izango duzu zer ari zaren bultzatzen. Energia 100% berriztagarriaren sorrera. Euskal Herriko proiektu zabal eta sozial baten sendotzea. Bertako ekonomiaren garapena. Eta hori guztia, kooperatibaren erabakietan parte hartzeko aukerarekin. Zatoz gurekin, eta jarrai dezagun modu parte hartzailean eredu energetikoa aldatzen.